Paminaren ama. Sarastro garaitzen baduzu, nire alaberekin ezkonduko zara. Sarastro garaitzen badu, ni bere erringoaren jabe egingo naiz. Argiaren erringoaren jabe. Monostatuz dator, gizon gaiztoa, baina Pamina printzesarekin dator. Pamina eta Papageno Taminoren bila doaz. Tamino bere aldetik hiru genioen laguntzaz Sarastroren tenplura iristen da. Hiru ate daude, lehenari deitzen dio, arrazoiaren atea. Nor deitzen du ordu hauetan? Tamino nahi! Tamino printzea! Hau ez da ate egokia. Bigarrena jotzen du, naturaren atea. Nor deitzen du ordu hauetan? Tamino nahi! Tamino printzea! Hau ez da ate egokia. Hirugarren atea jotzen du, jakinduriarena. Hor, atea irekitzen diote. Nor deitzen du ordu hauetan? Tamino nahi! Tamino printzea! Tamino, nora zoaz? Sarastro baituri duen Paminaren gana. Agian, hilik dago. Horrela ez duzu aurkituko. Hau jakinduriaren atea da eta zu haserre zatoz. Jakinduria eta haserrea ez dira lagun. Gainera, jakin ezazu Sarastro ez dela gaiztoa. Arrazoi guzti zurruntzen du Pamina bere amaren gaueko erreginaren gandiz. Eta Pamina ez da gudila. Hora, bizirik dago! Bitartean, Pamina eta Papageno Taminoren gana hurbiltzen dira, baina Monostatos eta bere guardiek preso hartzen dituzte. Ireki guardia! Lagundu! Nola de Monte joan nahi zenute? Papageno bere txirula magikoa ateratzen du eta
azaltzen direlako. Pamina belaunikatzen zaio Sarastrori. Barkatu jauna, monostatosen beldur nintzelako egin dutiez. Lasai, Pamina, baina ez zaitu joazen utziko. Jainkoen nahia zu Taminorekin ezkontzea da. Eta argitasunaren erreinuan gauaren erregina garaituz. Sarastro jauna, bi gezkide hauek harrapatu ditut eta saria jaso nahi dut. Emaiozue bada saria, 7 bizkarreko izan daitezela. Baina, Sarastro jauna! Gazte hau, jaureagira eraman ezazue. 3 froga gainditu behar ditu argitasunaren erreinua garaitu dadin. Zer diozu jauna? Tres altzaude. Bai, ez nago, baina lehenik utzi Pamina gutzen. Thank